Hasi edo ez hasi. Ume askok hasi nahi dugu, eta aldi berean ez dugu hasi nahi, bata dela edo bestea dela. Badakizue, 18 urtetik gora gauza asko egin daitezkela, adibidez gidatu. Niri asko gustatzen zait gidatzea. Festetan beti handientzako autotxoketara joaten naiz. Handientzako autotxokorik ez dagoenean, txikien autotxoketara joaten naiz. Hori bai, kabitzen banaiz. Beno, gaitik urruntzen nahi naiz. Horregatik, hori dela eta banoa bueltatzera. Esaten nizuen bezala, alkoholare edan daiteke. Nezetanik ez nuke asko edango. Baita ere, handientzako pelikulak ikusi daitezke isa zinetan. Hortaz aparte, dirua edukiko nuenez, nahi nukeena edo erosteko iritsiko litzaidakena erosiko nuke. Ahaztu gabe, lagunekin afariak prestatuko nituzke. Baina baditu bere alde zainonak eta gehiengo gustatzen zizkigunak. Adibidez, ardura asko edukiko genituzke. Gauza jaso beharra, erosketak egin beharra, denbora antolatu beharra, eta gainera, umea edukiko bagenu, kakak eta pisa garbitza aparte, ohea eta beste gauza asko egin beharko genizkioke, eskolara eramatea gehituta. Horrez gain, ordainketak edukiko genituzke. Hipoteka, zergak, ura, gasa, kasu batzuetan eskola eta antzerako gauzak. Azkenik, ezin dugu ahaztu lan egin beharko genukela. Horra arrazoi pila, eta horregatik galdetzen diogu geure buruari. Hasi edo ez hasi?